2023ko martxoan, 34 urte eta gero, Espainiar Estatuak euskal presoen kontra erabilitako sakabanaketa politikarekin bukatu zuen. 34 urte hauetan, euskal gizarteak, gehiengo sindikalak eta eragile sozialek behin eta berriz aldarrikatu egin du euskal presoen senide eta lagunek zigortzeko soilik balioz izan duen mendeku politiken amaiera. Urte bat geroago, dispertsioa bukaturik eta etak bere aktibitate armatua utzi zuenetik 13 urte betetzean, aurrera pausuak ematen jarraitu behar dugu. Jakin badakigu herri honek dituen zauriak, sakonak eta mingarriak direla. Ibilbide latz honi bukaera emateko garaia dugu. Eraiki dezagun guztion artean eta guztiontzako amesten dugun herria. Iraganeko indarkeria utz dezagun atzean, inoren sufrimendua ahaztu gabe, gertatutako guztia oroituz eta pertsona guztiontzako bizitza hobeago bat loratuz. Biktima guztien aitortzan sakontzea lehen mailako gaia behar du izan. Biktima guztiei tratamendu justu eta berdina ematea da esekaren aldarria. Dispertsioaren amaiera edo etaren armagabetzea berri onak izanik ere, ezin dute izkutatu gaur egunean bizirik jarraitzen duen egoera. Preso eta iheslarien auziari aurri egitea eskatzen du esekak. Etxeratze prozesua behingoz eman behar da, osotasunean eta oztoporik gabe. Estatu espainolak iheslarien itzulera segurua bermatu behar du. Espetxe politikek aldatu behar dute, humanoagoa den eredu berri bat eraikiz eta salbuespen edo mendeku politiketatik at, kartzelako lege arrunta betez. Gradu erregresioak, espetxe baimenen ukatzea eta oro har euskal presoek eta haien senide eta lagunek bizi duten ziurtasun gabeziarekin bukatu behar dute behingoz. Gure herriak, hainbeste sufrimendu pairatu ostean, horrenbeste urte latz eta gero, konponbidea behar eta merezi du. Eta horretarako ezinbestekoa da urratsak ematen jarraitzea euskal presoen etxeratze prozesuan. SK sindikatuak, elkarbizitza eta konponbiderako hautua berresten du ebazpen honen bidez.